Nerea Goizueta naiz, nik udaletxe batean lan egiten dut, administrazio orokorreko teknikari gisa, zuzenbidean lizentziatua. Alasne Olaizola Iparragirre naiz, Añorgan sortua eta Zubietan bizi naiz. Ana Eizagirre Sagardia naiz, 56 urte dauzkat, pedagogian doktorea naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta labeko militantea. Xabier Arregi Iparragirre naiz, irakaslea Euskal Herriko Unibertsitatean eta gaur egungo Usubego alkatea. Euskal Herriak Bilduren udal hautetxien zerrendan parte hartzera animatu naiz, herriaren zerbitzura lan egingo duen udaletxe batean ere ekarpena egin nahi dudalako. Zubieta babestu eta arnasa emateko helburuz egin dut proiektu honekin. Gure herriaren alde lan egiteko gune garrantzitsua da udala. Bertan hartzen direlako guregan eta gure ondorengoengan eragina izango duten oinarrizko erabakiak. Etenik gabeko proiektua du Euskal Herria Bilduk eta udalean ere ez du etenik proiektu horrek. Aurrekoek egindako lanari segida eman diogu legealdi honetan eta datorrenean ere horrela segituko dugu. Gero eta hobeto, gero eta indartsuago. Neurrigabeko hazkundeari eta hiregintza espansiboaren arriskuari aurre egin nahian da, aurre egin behar diogu. Horrek bultzatu nindun 80ko hamarkadan zinegotzi izatera. Eta horregatik ere hemen nago orain. Talde lanean sinisten dut eta horretarako beharrezkoa dira konfiantza, babesa eta herritarrokin batera aritzea. Gure arteko komunikazioa sendotu eta dinamika berriak aplikatuta jarraitu nahi nuke lanean aurrerantzean ere.